Bueno, hemen geha beste aste batien bai, ikerketa lan handiarekin. Eta ze ikertu duzu aste honetan? Euskal Herriko kale guztietan ibili gea ikastaroen kartelak analizatzen. Hau da, iragarkiak, bakizu ikastaroak, kurtsiluak iragartzen dituztenak, postetan, markesinetan duten dianak, eta hemen ekarrie bilduma txiki bat, gauz mezu eskutu batzukin. Tira, bai, misterio garbitzeko. Ikusi dezagun lehenengua. Hor ikusi dezakegunez jartzen du, arrantzan ikasi kurtsilloa. Ezta? Ez zaigu argi gehatzen, arraiak harrapatzeko dan, edo astuaren soinuak imitatzeko dan. Ez dakigu arrantzan ze esan nahi duen, hor kurtsilloara ikustezan, baina, bueno, ez dakit, orokorren ikustea baina da, bai, tapatu intzaigu, baina arrantzan ikasi kurtsilloa. Hoixe, bai, ez dakigu, hor txegatu zaigu. Hor txegatu zaigu, bai, airean, hemen saio honetan, baina arrantzan ikasteko ikastaro baten berri, kursillo baten berri izan duzu, eta ez dakigu oso ondo, ze arrantza modu izango den hori. Bai, eskatuko genuke, informazio pixka geixeo jartzea. Ikus dezagun urrengua, urrenguan gauza nahiko argi daude, marmitako ikastaroa, eta oso ondo da gaino, baino, adize jartzen duen azpikaldean. Materialak ikastaroan emango dira. Hor, eskatuko nuke pixkatu argazki ja hobeto ikustia. Eta, bueno, eskerrak jartzen duen, zea, materialak ikastaroan emango diala. Materialak ikastaroan emango dira. Bestela, egunero atunfatik eta patataken kaletik ibiltzia ere, ez dakiko menigarri jadan, baina, bueno, argi usten digu, gastu gutxiko, materialak... Eta hau benetakoa da, ez da zu sortua, edo ez. Hoi kaleti bilatutako dira, eta... Kostatu zen pixkatu larretokatzia zeakin, hausire zaudelako, baina, bueno, holaxe. Ikus ezagun urrengoa, delineazio ikastaro batekin. Delineazio? Delineazioa, hortxe ikusten dut, delineazio ikastaroa, arkitektura eta ingenieritzan, autokadeta 5D, hau da, oik, bi dimentsio gehiago asmatu dituzte. Normalen, 3 dimentsio joten dia, oik, 5. dimentsioare, bai, ez dakigu delineazioa edo metafisika dan. Hortxe gehi guztien dugu kezka, baina geho pixkatatiuk investigatzen eta autokat 5 omen da, eta hor errata txiki bat izan. Baina horra esan da 5D ematen du, 5. dimensioa eta sartuko garela, eta bai, kuantikoa, dimentsio kuantikoa. Dimentsio kuantikoa, zugarria. Beste bate badako, metafisika alde bat eta dautzein, eta urdaiazpikoak joango gera. Atira, hau oso guztoko, bai. Urdaiazpikoa mosteko ikastaroa. Labana teknika. Ez dakigu beste teknikan bate badaon goraizikin edo kozkaka edo... Hortxe airean gehatzen gure bai duda hori, bai. Labana teknika, hortxe, ez dakit besteik egongo dan, norbaitek argitzia baldin baka, bueno. Hortxe egin ezala, eta zagadirekin itzordua eskada ezala. O katana batekin, edo itai batekin, ez? Beste bate badaukau, hemen mundu misterio txuan, murgilduko geha, kiromantziako kurtsibie badao, eskuak irakurtzeko ikastaroa, aurrena kartela ikusita, kartela irakurtzeko ikastaroa hemen bagarko lukete, eta jartzen du ikasi gurekin eskuak irakurtzen, deitu, llama, deitu, baina ez du telefonoi jartzen. Ai, de dio! Deitu airera, ez dakiko noa deitu behar da, oiuka edo ze, edo telekinesi bitartez, deitu beste inte bati edo euskalo. Hau da, Carlos Jesus. Xiut. Eta, bueno, rematatzeko bizka daukau beste kurtsillo misteriotxu bat. Ikus dezagun, urrengo kartela, jartzen, Adi Erne Laister Busu, emateu urtzen estribilo badala, baino ez, kartel bada. Eta busu, ez dakigu zer dan, uzken dugu txakur klase bazala, baino ez, behiratu dugu Wikipedian eta arte martzial mota bat omen da. Bai, baina nik eskatuko nioke, normalian Euskal Herrin txinatarrez ez dakaigu, batzuk bai, baina orokorrian ez da, azpin jartzia, zer dan, ez da, arte martzialak edo tatuaiak. Edo zu. Bu eta zu, oida, bai, interaktibua, danon artean. Busu eman busu, eo. Eta askeneko rematia badaukau hemen musika munduakin. Ikusi dugu hemen instrumentu ikastaro bat, ez da, musika eskola, daudela bibolina, oboea, txirula, trompeta eta irukia. Bade dio. Ez nekin. Bai, hori da, bai. Zuek baltzen ekiten iruki ikasteko kursuak zaudela. Serioa da. Serioa, oso serioa. Oso responsabilidade handiko instrumentua. Nota bakarra, eta berandu emanezkeo, hortxe kanti ematen du.